garazailea. Ni Nereanez eta Bitxoriekin gode. Ni naiz Emaitz eta Herengo ezagitzailea. Esan dirate, jaja, ez du sinisten, historia kontatuko duzue, atzo Pruden eta Iturri. Etxerotera etorri zen. Ez erosita mila batek nire etxea erosi duela izan didate. Konekaterako dira ni ikusten. Hau da etxea, egun gaurako. Egun etxea Pruden, zetxin izkorta. Bazen beste eta ikustera. Nito matozu mamua naiz. Alde hemendik. Bidori mamua zatozte. Tomakotengo mamua ikusi. Mesedez, hori ezinezkoa da. Jarraitu dezagun. Etxen ikusten. Ez, nire gelditu zara eserita. Orain susto handiagoa emango diot. Alde etxe honetatik